Zubaitz aber eta landareak mituelarik anauzo. Arrautza salak kraskase egintzunetan iburua jaso. Lehen da bizikoz esnatu nintzen amaren lumetan gozo, neronek ezer esneki lamunduratu nintzen oso. Berroita mar urtetik gorako ibilbidearen ostean, hil honetan esango dio agur plazaz plazako jardunari Imanol Lazkano bertsolari azpeitiarrak. Ziur nasiok, nik eskaini ziotan aina ordu. Eskaini balizki jo beste eozeniek ingo zula bertsola. Hor berdegi zen ofizi joan ba, bozkorra, bere ofizi horrekin biziatu emezes eta abizi joan jo gehiago berdik, bizi jo berdik eta kirolari batek korputzeko giharrak lantzen dituen bezala, ze gihar behar dituen lantzen dituen bezala, gure giharra buruko zaudek eta horrein dio gineazio bat aparta, ritmotan eurtu eta kantatzen barein konformatu ez nahi zelako edo zerbait mezu eman nahi horrek edo zeizer, plazai izan zuanik izua izugarria. Siniste aldi gondegin ezela sekula gustora zen iblazen. Zorionez, berso eskolak nahiko ondo egin funtzionatzen, talde bat bildu, itzegin, izkuntza landu, berso ari gaitu, alperrak. Baina alperrak izatei begik azkarrenak genealin lanazen egin gon kalkulatzeko, eta gu, ba, etxekin, erretzen zein mustiko zen, egin jende bat aukeratu, eta jende horrek txapelketan lagundu zion izugarri txapelketa eta ban borro bila.